Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, urria da, baina badaukagu abenduko hitzordu garrantzitsuenerako leloa. Hartzea ematea da. Horixe da Durangoko azokaren 59. edizioaren leloa atzo iragarri zuen Gerediaga elkarteko talde antolatzaileak. Filosofia hori bilduko zuen irudia diseinatzeko ardura udatxo mularista eta margolariak udane joalistik eta balu artista multidisciplinarrak izan dute. Baina gauzatxo bat, oraindik asko falta da azokarako. Bale, Osmai, orduan zer, goazen gaurko egunare egin ezta? Gaur, urriak 17 minaren aurkako mundu eguna baita. Txututa, amildegi ertzea. Gutxienez, ziur gaude gehiago izango direla, 300 euskal abestitan aipatzen da mina hitza. Pantxo eta Peiok eguna doa argitzera nigar eta minak ere sortzera zioen. Benito Letzun diren bihotzean zua olerkari penatuaren gozo eta mina modio eta kanta. Entzuten ari garen Ken Zazpiren zenbat negar eta zenbat min. Edo minaren erregina. Anarik dio, utxa baita minaren funtsa, gumintzen mugitzen gaituena, utxa. Bakizue, minaren zat orfidentalak. Animalia izu hori, zeru gorri baten pean, mundua gurutzatzen. Azazkalak, ilea eta beldurrak, baino zenek zaizkizunan, animalia horrek, bere bizkarrean, idatzita daramatza, lastanez eta ramazkaz, itzalen izenak, gizon eta emakumenak, leku eta egunena. Orfidentalaak beharko ditugu bai efemeridek eragiten diguten mina hobeto jasateko. Haze egun urriaren 17. Gaurko egunez, duela 88 urte Aitzol idazle euskaltzale eta elizgizon abertzalea fusilatu zuten frankistek. Eta gaurko egunez duela 73 urte, Frantziako poliziak 200 algeriarretik gora hil zituen Parisen. 1971 urriaren 17. Algeriaren askatasunaren alde eta algeriarrei ezarri zitzaien etxeratzea eginduen aurka manifestazio baketsua egiten ari ziren algeriar asko. Polizia agertu zen eta hil egin zituen. Haietako asko itota hil ziren, poliziak sena ibaira jaurti ostean. Llevaré hasta tu casa ramas de olivo en mis manos. Futuro aplazado, duro camino del refugiado. Luces errantes en tierra extraña, sombras del... Eta guazan jaiotzekin, gaurko egunez jaio zen Grasa Machel inkadinen, politikari eta ekintzaile Mozambikerra da Martxel, emakumeen eta umeen eskubideen nazioarteko defendatzailea. Nelson Mandela Hego Afrikako presidente ohiaren alarguna. Machelek aztertu du Mozambike, aztertu du Sierra Leona eta aztertu du Sahara. Aitzindari izan da benetan nazioarteko gatazkak ikertzen. Lotura, Sahara eta emakume aitzindaria. Gaurko egunez aspaldi, oso aspaldi, jaio zen Alexin Tine, herberetar argazkilaria eta esploratzailea. Saharako basamortua gurutzatzen saiatu zen lehenengo emakumea. 1869 urtarrilean markatu, Tuareg tribuak ezagutzeko saiakera egin zuen, baina zoritxarrez abuztuaren batean goizaldean Murzuketik gateko bidean hil egin zuten.
Beste esploratzaile bat aipatuko dut nik. Gaurko egunez jaio zen Mae Jemison, estatubatuar astronauta, espaziora bidaiatu duen lehenengo emakume afroamerikarra. Zorionak, Mae. Horrengo protagonista ez dut uste espaziora iritsi zenik, baina Massachusettseko Teknologia Instituto ospetsura bai. Gaurko egunez jaio zen Sofia Hayden Bennett, txiletar jatorriko estatubatuar arkitektua. Massachusettsko Teknologia Institutuan graduatu zen lehen emakumea. Saharako basamortua, espazioa, unibertsitatea, ziur naiz 17. mendean sorgintzat joko zituztela denak. Ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino, ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino, ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino, ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino, ez dugu nahi beste berorik. Bernoatik gure portura, basatik labarretaraino, ez dugu nahi beste berorik zure musuen sua baino. Gaurko egunez jaio zen Anne de Chantrenne, sorgina izateren akusaziopean bizirik errezuten emakumeetako bat. Beste sorgin bat, gaurko egunez zendu zen Maria Olga de Moraes Sarmento da Silveira, portugaldar idazle eta feminista. Bere jaioterriari Setubali oso lotuta egon zen nazi eta... Naiz eta etzen bertan bizi eta testamentuan udal ganberari utzi zizkion bere ondasun guztiak. Bere liburutegi pertsonala barne, baita artearen, musikaren eta literaturaren pertsona ospetsuen autografo bilduma zabala ere, posta, txarteletan, karteetan, liburuetan eta diseinuetan. Ondare hori, Setubalgo museoaren parte da. Bailar no meu bater, além do mar cruel e o mar bramindo diz que eu fui roubar a luz sem par do teu olhar. Eta sorginez beteko zaigu gaur estudioa. Eta Marako Eiar Nikaragoarra dator gurera oparitxo batekin. Eta baita Ruben Mejuto, eta Larritz Urduzola ere, Euskal Herriko txotxongilo larien topaketa zariko gara. Eta sorginetan sorginena, Maia Beitia etorriko da filosofiaz hitz egin ordez, bere ikasle eta hitz egitera. Nahiko nuke nik horrelako irakasle bat niretzako, Eta horria da bai, baina Durangora begira jarriko gara. Maleta prestatzen hasia naiz ni dagoeneko Durangoko azokarako. Tira, hori gehiagitxo izango da, baina atzo orkestu zuten leloa eta kartela eta horretaz jardungo dugu. Beraz, minik ez gaur bigarren kafean. Gora zuek eta gora sorginak. Urriak 17 ditu gaur entzuleok eta osteguna da. Ostegun ondo euritsua. Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Basandako egunon, zuekin Mai Gorostiega Pozo egunon, Mai! Egunon! Jakin zazuela mezketatik Tolosara jeisteko errepidean putzu pilo dela! Motorrean dabil ez daki guzti lasterketetan Gipuzkoan ziklismo lasterketak egitea bihurtu da zori gaitzeko gaur eta azken hilabeteetan hemen ziklismo hori ospo aman edieten entzat. Beraz, errepidoretan putzuak bai, baina ziklistak zoritxarrez ez. Eta zuekin entzuleok Goiuri ez eizarandia, egunon? Kuku! Ondo? Ez ondo? Katxe berria Goiuri. Bai, gustatu zaizu? Bai, oso kolore polita hauka. Bai, eskerrik asko. Esango jogu bere jabeari lapurtu diozula. Eta zuekin entzuleok aspaldi, nik behintzat aspaldi agurtu ez dudan Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Ondo algea? Ondo. Bai? Bai, San Berko. San beharko, bueno, así,
Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 841 du, goizak 10:19 izango ditu 3 segundu barru, eta urriak 17, gu 4 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri. Egun berri bat, pauso berri bat, udara amaitu denaren seinalea, dena aldatzen dela esan zenidan, bitartean zure ametxetan ikusten duzun hori zan nahi nuke. Soy gorkozua ere Muitiko ala pentsatzea guztiok zerbaiten bihari garela, nahi dugun hori zer den jakin gabe, gure burua aurkitu, bidean zentzua galdu, bukaerarik ez du. Galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek, betiko lekuetan galduko garela bakizu, itzali ditut. Kantutzarra atera dute Eiderrek eta Marenek, atera du Eiderrek eta Maren izan du bide lagun berarekin, kolaborazio ederra, ez dakit atzo atera den, gaur eran egun egia esan egunen joan etorri honetan galduta dauzkandik pixkatko ordenadak, baina atera berritan den kantu ederra hause, gaurko gure maite duten tarteari, nolabait abia da emateko, dagoeneko txata ere zutan daukagu, bagoa segituan txatari ere kaso egitera hemen bigarren kafean, Betiko ordenoen nigan, behin izan zenidan eta betiko orden. Arkakusok dio, kaixo, ez dut maite estarririk gabe egotea, estarritik gaixo egotea, ezin dudalako hitzegin hau desastrea, Arkakuso. Musu bat irukote, beste musu bat zuri bueltan, badakizu Arkakuso zer den oso ona estarriarentzat? Zainmina infusio bat egin, limoi pixka bota, bai, jengibre Arkakuso. Zainmina jengibrea da. Gaur zainminaren aurkeko mundu eguna da. Eta ni oso jengibre nago. Argiak hasi da berriro. Zuritu zainmina, egosten jarri ondo, gero limoi batzu bota, eta horrekin egin guzu egun osorako zoragarri bat. Hori, abeslarik ere asko erabiltzen dute. Egunon, nik bi maite dut batetik, ez dut maite eguraldi hau dio Gorkak. Eta maite dut, Ataun irratia efemera salto. Eskerrik asko Ataun iganden elkarrizketa Imanoli. A ber, Gorka, esaldik bukatu mesedez. Iganden elkarrizketa Imanol González Burrutxagari ingo diozu eta emitituko da. Barkatu promogatik. Bai, hoxe. Iaizi alproja. Ole, Gorka oierri zorionak. Bai, horrekin ari naiz. Zainminarekin ari zara Arkakuso, oso ondo. Badakizu bat bidea. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Begira, igual ez da gaur eguna proposari esateko, dena euritsua dena putxuz beteta, baino etxetik atera nahi zenean, buzparada ondoan, ikusitut bi ume, katiuska jantzita, saltoka putzu baten, eta etorri zaizkit, hainbeste oroimen eta txikitako zea, eta tasan de, maite ditut, ume biurrik maite ditut izugarri katiuskak, garai bateko katiuska batez ere brillantinak ingo batzen, eta saltoka ibiltzea putzutan bai izugarri maite dut ere. Ze polita. Nik argi behar dut, maire maite duta oso ondo ulertu dut, uste dut, euria eta putzuak badirela pixkate gure haurtzaroko bizitzaren nola upgrade bat, ez? Bizitza normaletik, putzuak. Eta gero, dago beste bat dala elurra. Elurra ja da oraindik gehiago.
Ez, ja, elurra... Beste pantalla. Elurra da fantasia, da, badaukazu truko bat hor bideokonsolan iristeko pantalla ez ezagun eta inork ezagutzen ez duen batera, ez? Eta... Elurrarekin esango nukela, ja, lehiotikan ikusten etxetikan, ja, sudurra pegatuta kristalean, pentsatzen zer egingo nuke geizten naizenean, ezaki, ja, como premeditación eta legosia. Ba, en fin. Eta gauzat esango dizuet, Goiuri, hori ulertzen duen, ez dut ulertzen zergatik Julen Goikoetxea lankideak esan digun gutxiago batik irratia itzali izan duela. Txisteren bat egin dut? Nik egin dut. Zuk egin duzu, zein? Bai, zain minarena eta minaren aurkako mundu eguna. Niri gustatu zait, zain minarena. Ja, bai, Julenek erabaki du irratia itzaliko duela. Eire Maia Manterola Anderea, zein da zure maite duta? Ba, pixkan ere zeta belanoaldiari matako hemen. Gaur gozian esnatu naiz, eta neskan igual 40 mezu. Ez da zeta, Hau ez da zeta belaunaldiarena. Ez dizuet usten? Belaunaldia arrakala. Zetakoei... Apropiazio kulturala. Apropiazio generazionala. Esatera zoazena ez da zeta belaunaldiarena. Kontua, zezenena da? A ver. Millennial lona. Bai, baina, klaro, millenniala nire banaiz, eta sentitzen dut, baina nik... Millennial berantiarrena. Hori da, millennial berantiarrena izan liteke. Ia zeta dianak. Hori da. Ba, bueno, Millennials. Hori da. Eta nekan neraman mezu bat, eire! One Direction bat hilda, tani, ze? Eta koarrian eta tweet pilua, link pilua zeuden, bialita, One Directioneko Liam Payne kidea, bueno, kide oia, indala, atzo balkoi batetik saltu gintun. Ez dakigu salto egin duen, edo erori egin den. Bai, esatu droga estatu bat entzeola oso jonda. Eta, wow, ez nau naiz, alterauta, osea, kriston eragina indu. Nere 12 urteko ume hori, 12 urteko eire, oso triste da oantxe bertan. Kriston gorra irutu zait. Eta, bueno, nere maite duta One Direction, gaurko egunean. Haurtzaroarekin lotutako maite dut tematiko egin behar bali madugu abixatu eta aldatuko dute. Ez. Ez ego jurik ez dago aldatzeko akerarik. Ez, nik One Direction eta zitze egin nahi duen baita. Ni moldatuko nahi. Baina maite dut ez adaukat. Bide batez jarri ezakego One Direction gero abesti hau bukatzen denean. Bai. Nere maite dut ez ada, ez dakit gertatu zaizan zuei, baina nik atzo gauean nahiko berandu oheratu nintzen eta beraz gauean irakurri nuen albistea, Liam Payne hile egin zela albistea, Instagramen agertu zitzaidan, eta gainera nire lagun guztiak lo zeuden, eta ezin nuen bereiakin komentatu, bidali nien horrela kaptura pantalla egin, eta irakurri da hau, begira ze fuertea, eta denak lo, ez zidan... Eta pentsatu zen, Inigo esna egongo da, baina One Direction egiztio... Pentsatu nuen, Inigoa faltzen egongo da porai, eta idatziko diot, baina total, bosta isola, pentsatu nuen, Inigo eta Juleni idatziko diot. Igual jarri barko genuke Julen da biok Googleen One Direction, behintzat, osea, sonatzen dite, baina nungoak diren, zer rollo tola pixkat. Bai, bueno, egia da, egian entzuleek ez dute ezagutzen One Direction da banda bat erresuma batukoa, berez hainbat mutilez osatuta dago eta hauek aurkeztu ziren telebistako... Erresuma batu ikusten nik dudanukan estatu batuarrak edo Britaniarrak ziren. Eta, bereiek izena eman zuten, bakarka abesteko lehiaketa horietako batera, eta bertan epaietako batek, Simon Cowellek, esan zuen begira, bakarka ez dut ikusten, bereziki etorkizun profesionala duzuenik, baino atzo etorri zen hau, gaur etorri den hau, beste hauek eta hauek elkartuta egiten balin badugu boy band bat, hau da, mutilez osatutako talde bat, egingo dizuet, kontrato diskografiko bat, eta talde bezala eta onartu egin zuten, eta taldea sortu zuten, eta sekulako arrakasta izan zuten, mundu mailan nik ustet esan daitekela fenomeno fana Beatlesen adinakoa izan zutela, hau da, eromena benetakoa, eta kide horietako bat, eirek esan duen bezala, duela ordu batzuk hilda, Argentinako hotel bateko balkoitik erorita argitzeke dago, nahi gabe izan den, bere buruaz beste egin duen, eta dana dalakoa. Orduan nik atzu jaso nuena albiste hau, eta burura etorri zitzaidan pertsona zehatz bat, nire lagun bat, eta korrika batean idatzi nion, kaptura bialinon, eta esan nion, Andrea, zer modu zaude?
Zuregatik kezkatuta nago, ze zu oso zalea zinen. Eta esan zidan, ni ez naiz inoiz zalea izan? Eta hori, nire maite dut eza da, oroitzapenetan gertatzen den arrakala hori. Zenik, euneko eunean eta apostu ingo nuke, eta eskua zu gainean jarriko nuke oraintxe bertan, esanez, Andrea oso One Directioneko zalea zela. Wow. Gogoan dut gainera behin Madrilen bere etxera bisitan joan, eta berak erakutsi zidala One Directionen hasierako casting prozesu hori nolako izan zen, eta berak erakutsi zizkidan bideo hauek. Eta idatzi dio danean, zer modu zaude? Esan dit, ni ondo zergatik, zer lotura daukat nik albistorekin da. Nola, sizu zinen megafan, eta aukatu egin dit, eta ni... Andrea, barkatu, baino badakit gezurretan ari zarela. Andereño. Ni nozu ezagutzen Andrearen garaitik, baino niri erorlakoak egiten dizkidazue. Beraz, zure informazio hori kuarentenan jarri garko dugu. Zizuk ez dakizen, nik hori ez eta. Eta zein da beste pertsona ordun? One Directionen salia sana. Ez, Andrea zan? Osea, gezurretan ari da. Orduan, hori ni nago, euneko eunean ziur nago. Goiuri ez eiza handia, zure haurtzaroaren zalantzak badituzu, nik argituko dizkizut. Baina, neska hau, zalea zan, eta guain ez du onartu nahi. Eta nire maite dut eza hori da. Egia da, hori egon daitekela, transformazio arku moral moduko bat, ez? Edo, ja ez zai gustatzen onartzea One Direction zalean nintzela. Ez, osea, arro, ni oso arro zalean nintzelako. Berdina gertatu zitzaidan? Zu arro eta berarentzat arrotz igual pixkate One Direction, euskalo. Berdina gertatu zitzaidan, beste lagun batekin, behin esan zuela, kotxe automatikoak, ez? Martxa automatiko duna izateak. Goiuri eske, asko gertatzen zaizkizu oso. A ber, baina utziko dira zuen kontatzen. Ba, berak esaten hori ez zela gidatzea. Balin badaukazu martxa automatikoak dituen kotxeat, hori ez dela gidatzea, ez? Gidatzea gustatzen zaion... Eta erosi du kotxe bat automatiko? Pertsona bati, ba, gustatzen zaiola dena martxa zaldatzea, eta hori gustatzen zaiola. Martxa automatiko duna ez dela gidatzea. Eta han non, guain dela hilabete batzuk esaten duen, kotxe bat erosi nahi dut, eta nahi dut ato trapo nahiko nuke, osa nahi nuke full ekip ez dakize, eta automatikoa, asko zero sogo ez dakize, eta nik esan nion. Baina, sizuk esate zenun hori ez dela gidatzea, eta esatzen ziten, nik ez dut inoiz hori esan. Pertsona hori ezagutzen dut? Bai, baina ez dazuk pentsatzen duzuna. Eski, pertsona horri nik pentsatzen dudanari, pegatzen dikaragarri esatea hori ez dela gidatzea. Eta pentsatzen du hori. Pentsatzen du hori, ados. Txistoa jotzen du, ezta? Bai, baina beste pertsona honek, iratik, esaten zen, hori ez dela gidatzea, eta guain, ukatu egiten dit hori esan zuela. Hain bizitza aldatu zaio. Ez, ni hasiko naiz komertziazio guztiak grabatzen, Zuekin ebai, zuekin ditudanak, eskerrak hau grabatuta geratzen den, zera, guain batean inigok esango den egun batean, berak ez duela inoiz esan solda euska egin duela. Wow. Noski. Baina, hori ezin dute ukatu ere, ze frogak daude, eta besterik. Goizeko 10:32 minutu, segitan kontatuko izuen ere maite dute. Ya no estaré cubriendo aquella ruta, ni haré una hoguera con tu corazón. Si vuelves a pensar en mí, si pienso en ti como en ninguna, te quedarías con la duda también. Noches más duras, han de
venir. Bueno, orduan ere maite dutak izan behar da hortzaroarekin edo ez Goiuri? Ez Izan daiteke zertan? ez? Ba, esango dizuet. Barkatu, lankideok, zuzenean gaude. Egun pixkatean, ez. Si vuelves a confiar en mí. Ba, Goiuri, orduan hautatuko dut nire maite duten zerrendako maite dute oso oinarrizko bat, baina nahi izan ezkero antropologikoki eta sozialki ere, ba, bere sakontasuna duena. Nik maite dut arrain zopa. Oh. Arrain zopa iruditzen zait, egon daiteken gauzarik onenetako bat. Eta ez dago leku askotan. Arrain zopa desagertzen ari da gure mundutik. Non daude arrain zopak? Adus nago, desagertzen ari da. Desagertzen ari da. Jendeak egiten ditu. Bai, etxean, hori da, baina... Baina jatetxeetan desagertzen ari da. Bida, igual risotoaia pixka bat modaz pasa daiteke. Risoto gutxiago eta arraizopa gehiago. Ez da zer gertatzen risotoak entzen baduzu kartetatik. Adus nago. Tartarra. Tartarra oso ondo. Baina tartarra ondo egiten baduzu. Ez da beharrezkoa tartarrokitzea zure kartan. Ze gehiago ez da beharrezkoa? Giozak oso moda daude baita ere. Giozak ez baitezu ondo frigituko eta pixatola txikloso gatuko dira eta beharrezkoa ez da. Arraizopa bat ona, arraiarekin. Albada arraiarekin, arraizopa bat ona. Eta katiuska jantzi eta sartu arraizopa. Arraizopa, oi nahiko nukenik. Eski gaur adibidez, 2008 urriaren 17 hau izan liteke arrainzoparen mundu eguna. Ongaitizki gero arraizopa jatera? Nora? Ez dakit. Galdetuko dugu inguruan, ean norbaitek ezagutzen duen leku bat arraizopa duena. 10:35 minutu entzuleok, bagoaz aurrera, bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I can only speak for those that do not know me. I can only write the words that would not show. I will never quite explain what I've been doing. I am you and you are me, but we are nothing. My heart broke and rose to go, but I'm not going. 'Cause I loved you long before. Tolosako Titiri Jai, Bilboko Teixa Festivala, Barainaingo nazioarteko Txotxongio Festivala, Sestaoko Txotxongio eguna, ez dezala inork esan Euskal Herrian daukagun bakarra gastronomia dela. Egia da, ez da janaria bezain beste aipatzen, baina sekulako tradizio daukagu txotxongioekin. Konpainia ugari, ikuskizun mordoa, artista andana, aditu asko ditugu bai, baina nola saretu hori dena. Ostomila taldeko Ruben Mejuto konturatu zen Euskal Herrian arte eszeniko ontako konpainia bakoitza, pixka bat bere kaxa zebilela, asubola. Eta zerbait egitea erabaki zuen. Zerbait hori, egun Euskal Herriko txotxongilo larien topaketa da. Urriaren 19 eta 20 ospatuko dena. Tonight I want you to be my safety room. Now over tonight you got a heavy load. She said that I
Eta guk topaketa horitaz eta gauza gehiagotaz hitz egiteko Ruben Mejuto bera ekimenaren antolatzailea gonbidatu dugu, baina baita Larraitz Urruzola ere ipuinkontalari eta titiritera gonbidatu berezia topaketa hauetan. Egunon bikote? Kaixo. Zer moduz, blai egin da? Bai, pixkat, bai. Baina plisti-plastaz zer ere bai. Bai. Bueno, ongetorri diak, uste dut eskarmentuko artistak, eta bueno, batean, horrelako erronka mai gainen, ez? Pentsatzen dugu, bari, txotxongilero piloa daudela Euskal Herrin, ekintza ezberdinak badaudela ere, baina nola saretu, nola elkartu. Ni goatzen naiz, garai batean topaketaren bat antolatu zela, goatzen naiz bat Getxon, beste bat Bilbon, baina, bueno, egia zan, gero jarraipena ez zirela izan, edo ezan finkatzen horrelako ekimenak. Nolatan sortzen da horren? Bueno, kaixo, lehendabiziko, eskerrak emate dizkiogu naiz irratiko mikrofono hauei, espazio emateagatik gure topaketara. Topaketa asaltzeko, eta zelako aurkezpena egin diazuten, lehenengo gauza esan bar dut, pertsonifikaziotatik kanpo, esan duzute, Ruben, antolazia, hemen jende asko gaude, esan agoni da, Larraitzen lagundu dugu, Tamara nere bikotea, eta pixka bera zuzendaria da, geho hitz egingo duna gurekin, eta nola sortu zen, lehendabiziko gauza esan duzutena, oso ondo esan duzute, elkartzearena, ez? Elkartzea behar genuen, txotxongilariok, Tamara Nikaraguatik etorri zen Euskal Herrira 2016an, eta horrez geroztik, naiz eta txotxongilo jaialdi hauek egon, zuk aipatutakoak lehenago, baina baritzen genuen espazio hori elkarrekin egoteko espazioa faltan botatzen genuela. Eta baita ere, hori alde batetik eta bestetik aurrekari historikoak. Eta guretzako aurrekaririk historiko importantena da Zugarramurdin egiten zen Euskal Titiriteroen jaialdia. Hori Estefa eta Mikel bi txotxongilari hil ziren, eta beraien omenez pixka bat, beraiek omentzeko jai bezala edo elkargune bezala sortu zena, azkenean bilakatu zen espazio bat oso garrantzitsua Euskal Herriko txotxongilari guztientzako, eta bertan Zugarramurdin biltzen ziran oso modu improvisatuan, hasiera batean lehendabiziko edizioa ez dakit zer urtetan egin zen, baina azkeneko 2016an, 2 urtetik behin, 10 edizio, 20 urtetan egin zen, eta azkenean hori bilakatu zen como referente puntu bat Euskal Titiriteroentzako, ez? Orduan guk nahi genuen filosofia horri heldu, alde batetik, hau da, Euskal Herria bere osotasunean, eta bere, Euskal Herri guzti, hau da, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta Iparraldeko txotxongilariak bildu, alde batetik, Euskararen inguruan eta bat, eta bestalde, elkartzeko espazioa faltan botatzen genuelako. Nik goatzen dut, Zugarramurdikoa, egondakoa naiz, azbinenea garaian, pare bat aldiz, oiru inkluso, eta justo garai hartan zela topaketa hauek ez aipatutakoak, Getxukoa eta bestea, nik uste dut horrelako ekimenak, nola edo ala, deigarriak dira, ekintzak gehiago antolatzeko edo, berriro elkartzeko, ez? Ja, como kultibo salda bat bihurtzen da hor, nun txotxongillerok elkarrekin egon nahi degula gehiago, ez? Hori da, bai. Bai, nik uste dut, hori, guk ezakit, nik esan bar dut, nik musika mundutik nator, eta pixka bat Nikaraguara egin nuen bidaia, eta hor ezagutu nuen Tamara, eta, Tamara nere bikotea da, ez? Eta, hor ezagutu nituen txotxongiloak. Eta hasi ginen txotxongiloak egiten, eta pixka bat Euskal Herrira bizitzea atorri ginen, zen lehenago hor ginen, igual ekarri genuen Nikaraguako filosofia hori, ez? Bertan elkartzearena oso ohikoa da. Hau da, gauza bat oso naturalki sortzen dena, txotxongilari bat Salvadorretik Panamara dijoa eta Nikaraguatik pasatzen da, eta orduan, Tamararen gurasoen etxea, Tamararen gurasoen taldea, Guatxipilin taldea itzen da, 40 urte inguru ditu, Euskal Herrian egon zen ere, Pirritx eta Porrotxekin lanean egon dira, Pirritx eta Porrotxe ere beraiekin egon zirenan, eta hori da Euskal Herriarekin elkartzen zuen hori, ez, talde horrena. Eta talde horren etxean beti dago jendea, beti da gauzat oso naturala, ez? Zu mugitzen zara eta beste, altzara jun hotel batera, porque askotan pagatzi zut hotela, baina nahiago zu jun, adibidez, Venezuelan egon ziren orain dela gutxi, Venezuelako gobernua kontratutako antzerkiaren jaialdi progresista olako zerbait, nun munduko txotxongilari eta antzerkilari pilo bat bildu ziran,
eta pues beti gehatzen ziren beste batez ere titiritero edo txontxongilari edo zirku, payaso edo antzerkizaleen etxetan, ez? Eta pues konpartitzen da, sareak sortzen dira, ikusten duzu besteak egiten duten, zuk zer egiten duzun gaizki, ondo, eta horretatik, pues, Maik esan duenare, egiten da kultibo laborategi bat baita ere, pues, idei berriak sortzeko kolaborazioak, osa guk olako filosofia daukagulako, pertsonalki, beti jungera jendea batzen ostomila taldera, eta filosofia horretatik gero, orain adibidez, Santi Sos Bilboko beste pertsona batekin lanean gaude, eta hola zagutu ginen, lehenengo kafeak hartzen ezakitzer, eta orain elkarrekin egin dugu gauza bat, orain elkarrekin goaz Costa Ricara, eta, Larraitzekin ere horrela ezagutu ginen, ez? Bai. Baina uste dut, kontaktua Santi eta zuen artean, Galizian izan duzala, Titiriberia Rianxoko Festivalean, gure ekialdean. Titiriberia bai referente, gero, esateko gero itzengo Tamararekin, hemen dagoela ja, eta, Larraitze kapitulo aparte beraren txatez, niko atzen izan dela goita piko urte ezagutu ginela, Tolosako titiri jaien, ikurra zango, Tolosarra Galizian biziden titiriterua, ez? Eta guritzato izan ostras, referente modu, beti kanpotik lan egiten, eta ikusten dugu, ostras, begiran dagoen landalan. Eta dela 2 urte, Atlantika jaialdian, ipuin kontraleien jaialdian, kartela ikustean, biak ginen, ez? Osea, ez ginen elkarko inziditu egun berdinetan, edo azte berdinean, baino kartelu berdinetan, ze ona, ez? Lotura, Euskal Herria Galizia beti bi herrialde asko integrarela elkar, eta Larraitz, nola jaso zenun gonbidapen hau, aventura honetara? Banetzako zoragarria, ez? Beti daukazu buruan euskeraz prestatu behar dut, saiatu behar naiz etortzera, indar gehiago jarri behar dut hemen aurrera nire proiektuak ateratzeko eta mugitzeko, baina, batzutan bizitzaren ibaiak ematen zaitu leku batetik bestera, eta, aldi hontan sortu da, beraiek jarri dutelako ilusioa handia ni ekartzeko onera, eta ni oso pozik nago horregatik, zetik daukat lehen aldiz, aposta seguro bat, esateko nahi dugu etortzeko zu honekin, eta nik esan nion, aldi hontan euskara saiatuko naiz, eta egingo dut eta aurrera. Orduan oso pozik nago, tardatutet, baina aukera... Gu ere oso pozik gaude, bera, altxor bat. Gainera, ez dakit, baina esan behar da, Rubenek aipatu du, Zugarramurdiko referente batzuk, Santi Ortega, tarrolako gauza. Ni Galiziara juten magara, uste dut, aipatu behar degula, Jose Silvent, Farriga Berde, uste dut, ezagutu dugula zuri esker. Bai, zetik, berak izan dira, 1910etik 60 arte, familia Silventek egin zuen oso famatua titere popularra, Katxiporrako titere herrikoia, eta zabaldu zen Galizi guztiatik. Familia hau Barriga Berde Morreu Demo elkartean familia honi buruz egin dute investigazioan persona askok, Konba Kanpoi, Birabolta Txotxongilo taldeak, eta Jaime Iglesiak, eta jende gehiok, German Hermidak ere, eta orain gainera eman diote Unima internazionaletik elkarteari, Morreu Demo elkarteari, premio certificado de reconocimiento de preservar y divulgar patrimonio titiritero a través de la recuperación de Barriga Berde. Erderaz esaten detzetik. Txotxongilo ondarea berreskuratzeko eta mantentzeko lanagatik eskenitako saria. Ola bote prontoan itzulita, itzen bat guango litzaidak. Sari potentea, gainera. Oso bai. Eta Unima kokatzen ez duenarentzat, Unima nazioarteko txotxongiloaren erakunde erraldoi eta oso garrantzitsua da. Baita esan behar da, antzerki munduan dagoen elkarterik zarrena. Hori da, bai. Baita, listo. Eta, Tolosak garrantzia handia duela elkarte horretan, eta, Idoia Otegi Tolosarrak ere izan zula generosidadea guri alkarte honi, Morreu Demori proposatzeko premio hortarako, ez? Orduan,
orain oso kontentu gaude. Orduan beraiek hasi ziran Barriga Berderi buruz eta familia silventeri buruz jasotzen investigazio guztiak eta ukizuten arrakasta hori buruz, eta bueno, aldi hontan ekarriko dugu ere bai topaketa honetara eksposizio bat, hitz egiten dula zein dan Barriga Berde eta zein zian familia hau, eta gero ere bai dokumental bat, izena dula Morreu Demo Akaboua Peseta, egin zuela zuzendaritza Pedro Soiak eta produzioa Konba Kanboiek. Orduan proiekzioa, dokumentalaren proiekzioa ere topaketan izango da, eta hor ateratzen dira elkarrizketak txotxongilari, Europako txotxongilari askori tradizioari buruz egiten dituzten lanak eta ikerketak, eta hortan bertan ere bai ateratzen da Guiraboltak eta Morreu Demok egin zuen ikerketa Silvent familiari buruz eta Barriga Berde personaiari buruz. Eta dokumental hau justu ikusi dezakegu larun baten txotxongilo topaketan. Hori da, arratsaldeko 7 Asia Kultur elkartean dagoela Peñakalea 2 Irunen. Rubenek hartu du ziurtasun bat, bere eskura, informazio txosten hori iritsi den momentutik, inda, bai, ahaldundu egin da, ostra, hemen badauka ja informazio guztia. Aian, beste izen dira, bestela, Jesus, naztuta. Bai, ekintza ugari dirunetan egia da, bai, eta, bueno, izen, bueno, asko esagutzen ditugun titiritero. Bai, nahi bozute, komentatze de pixka bat, bueno, jaialdiaren inguruan, edo, bueno, topaketaren inguruan egongo direla 5 emanaldi, 5 emakume txontxongilariek eginikoak, eta bestalde egongo dira 2 mahai inguru, vale? Eta 2 mahai inguru horiek guretzako oso garrantzitsua dira, zeren lehenago esan duzuten bezala, ez da jaialdi bat hola modukoa, ez? Hau da gehiago elkar trukatzeko, osea gauzak esaten da, txontxongilo jakinduria elkar trukatzeko espazioa sortu dugula, ez? Biegun hauetan, eta orduan, bueno, guazen egitera lan muestrak edo muestras de trabajo esan dugu, baina, bueno, azkenean 5 espektakulo bakarrik, eta batez ere guazen ematera garrantzia topatzeari. Eta orduan jarri ditugu 2 bazkari eta fari bat, eta 2 mahai inguru. Orduan, mahai inguru hoietan baditugu gonbidapen berezi pilo bat, ez? Osea, pixka bat garrantzitsuenak esango ditut orain daude gehiago, baina ez ditut denak apuntatutak barkatu. Etorriko da Patricia Franco eta Itxaso Azkarate, Nerea Oreja, Larraitz Urruzola, Bendaukadana, Tamara Cuellar, Elena Menzanilla, Maren Basterretxea, Idoia Ayestaran, Enkarni Genua, Idoia Otegi, Idoia Seijo, Celeste Caruso, eta beste hainbat emakume, ez? Topaleku hau sortu genuenean, hasiera betean ez geneukagun argi, zen, klaro, egiten duzuna nolako ekintza bat, ez baduzu puntua jartzen gauza txiki batean, haunditasunetan gaetzen zera, ez? Eta hasieran nahi genuen txontxongilo jaialdi bat, ez? Gero kontuetu ginen elkartzearen eta bueno, Euskal Herriko txontxongilo jaialdia, baina, klaro, Euskal Herria oso handia da, eta txontxongilo teknikak asko dira, eta bueno, guazen pixka bat jotzera tradizioari, baina baitare gauza berriei, talde berriei, ja, baina asko ziren, esaten dut, 40 bat inguru, orduan ezin genituen denak sartu, orduan, hasi ginen pixka bat, guri ikerketan, orain dela 2 urte, hasi ginela idei guztionekin, jorratzen, idazten, pentsatzen nola egin, nondik lortu diru laguntzak eskatu, ez, eta bueno, azkenean, kontuatu ginen, pixka bat autogestiora jo behar genuela, eta elkarte pilo baten laguntza izan dugu, hau guztia egin alizateko, zen azkenean bertan parte hartzen dutena kobratzen dute, ez? Ez da beraien katxa habituala, esan behar dut, ez dut esango zen bat, baina kobratzen dute eta prezio digno bat, ez? Esan dezagun, ez? Eta horretaz gain, klaro, desplazamentu gastua, jendea gertu bardalotara, bazkariak ez dakiz azkenean, nahiz eta oso txiki izan, dirua behar da. Ez da diru asko behar, baina dirua behar da, ez? Orduan guzti hau, hasi ginen elkartekin hitz egiten, eta bai esan behar dut, eskerra gama behar dizkiet, Antxeta irratiari, dela irrati komunitario bat, Euskal Irratien parte, eta bueno, beraiek hasieratik egon dira gurekin jarraipen berezi bat egiten, eta gero, Tolosako topika ere, hasieratik gurekin implikatu da, eta bueno, etorriko dira erregistratzera pixka bat topaketan egiten den guztia, eta Hondarribiko udala ere hasieratik beraien aportazio ekonomikoa naiz eta txiki izan, eman digu, Irungo udala ere hor dago, oraindik ez da konkretatu, esan behar dut, baina hor dago eta ere lagunduko gaitu,
Eta, bueno, pues modu autogestionatu horretan, igual, 30 bat pentsona inguru implikatu dira. Lagun batzuk bazkari egiten dute, beste batzuk erosketa egiten dute, taberna batean rifa jartzen dizkiate, beste taberna batean ere, Larraitzek adibidez ekartzen du bere lana, eta pues, bereiek nahi dutelako Morreu Demolkartekoak ekartzen dute dokumentala eta ekartzen didate esposizioa, eta hola, jendearen laguntzarekin junda guzti hau egiten, eta, bueno, hori gestioari inguruan. Baina gero, tematikaren inguruan, zen, juten naiz aderretatik, zuek bestela moztu mai, lasai. Segi. Lasai, denboraz gabiltza. Kartela aukat, ikusten zute kartela, emakume bat ikusten da, ez? Bueno, ez dakit emakume, titiagatik izango da ez, bueno, euskal emakumea berez, ez hori errepresentatu nahi du, ez? Eta bi boxeo eskularru. Baina azkenan nire alabak, gu bi alaba itugu, ez? Eta nire alabak ikusi zuenean, esan zuen, eskuko txontxongilloa dira, ez? Edo mapetz eta santzio, bai, claro. Dira, la mujer luchadora, ez? Osa, emakume borrokalaria, aurrerateatzeko bere proiektuak eta hori, zenbat borrokatu bardun, azkenean gizarte hontan dagoen, pues, oindikan berdintasun, guztizko berdintasun ez dagoelako, ez? Eta esan genuen, bueno, pues, guazen haber generoen ikuspuntutik, eta, bueno, egin genuen investigazio horretan, kontuatu ginen, Tamara, zenbat portzentaia, eskeztut gaizki esan nahi, 180 inguru, edo hortik, ez? Edo gutxiago, hortik, 180 inguru, fijatu zaitez ze gauza, Osa, Euskal Herriko 40 talde hoien 180 inguru emakumeak dira. Emakumeak edo eramaten dutenak, pisua, edo zuzendariak, edo bestela antzeslak tarde horretan. Eta orduan esan genuen, eta ze emakume historiko daude hemen? Bueno, pues daukagu, Idoia Jestaran, ja oendikan gaztea da, baina Pantarrei taldekoa, daukagu Kontxita Momenei kolorin egiten zuen oendik biziri dago, Madrilen dago, Enkarnigenua, txontxongio taldekoa, Toti Martínez de Lecea, da sortu zuena osondo, Kukubiltxo taldea, eta, bueno, esan bat dut... Txoritxo bat hemen erantzuna Patricia Franco bebisekoa, baina Toti Martínez de Lecea niretzat, claro, nik munduetan, 60 bat publikazio ditu, osa, hau da, Euskal Herrian, autore asko gaude, ez? Baina ez dakit noa esaten den euskeraz, autora prolifera bat, osea, 60 publikazio baino gehiago, emakume eta gainera txontxongillo munduan hasitakoa, ez? Karo, 60 publikazio horiek ez dira txontxongilloari buruz, ez? Baina da pasada bat, ez? Eta ez zaio eman emakume hauei, hau da nire ikuspuntua, ez zaio eman behar izan zaien errekonozimendua edo ez daukate behar duten, orduan, guk antolatu genuenean esan guen, guzti hori kontutan hartuta, eta ja kontutan hartutare, emakume horietako asko oso zarrak direla, guazen egitera lehenengo txontxongillo topaketa hau, nun protagonistak izango dira emakumeak. Orduan emakumeak txontxongillo munduan bezala, azkenean Euskal Herriko txontxongillarion topaketa ditu diogu, denak biltzeko, ez? Bakarrik emakumeak, baina bai, generoaren ikuspuntua lehenengo topaketa honetan, lehendabiziko puntua dela, ez? Generoarena eta hori. Mendik, entzule batek galdetu digu, Instagrama badaukazue? Jarraituko zaituztegu, hau zabaldu egin behar da. Bai, oso galdera ona. Bai, badaukagu, zer gertatzen da, hemen guk egiten dugu dena. Lan asko ematen dute sarek. Todologoak ez gara, egin dugu, baina ditugu 6 gauza igota, bale? Saiatuko naiz Facebookean igotako guztiak, zein Facebooka zarrentzako da, nahi ikasleak esan dagoa. Eta, claro, Instagrama da postureo, esan dago. Eta TikTok bideos interesantes. Txontxongillo tradizionala Facebooken. Ez dizut nahi berri txarrik eman, baina zarrentzako da Facebook eta Instagram ere pixka bat. Pixka bat, zartzen ari da Instagram. Pixka zartzen ari da. Beste berri bat ikasi behar dugu. Bai, TikTok, orain gaude TikToken. Badakit, baina nire, nik musikako irakaslea naiz, eta nire ikasle nadina 16. Dena daukate Instagram. Baina postureorako. Postureorako eta TikTok divulgaziorako gehiago. Hori da, hori izan daute, horrela. Eta Facebook zertako, hori zarrentzako, gurasoena. Niri behin noraitek esan zidan Facebook zera Instagramen bakapa. Eta mai honetan eserita dago. Barkatu. Nik ez dut sekula esan hori. Hori da, zure lagunak One Direction entzuten ez zuen bezala xego, Juri. Baina, nik, baina nik 30 urte ditut, eta ja 10 urte baina 10 urte gutxiago daukatenak, ja zaukate Facebook, Ez, zuk ez daukazu, ez? Eta 20? Bakap bezala. Nik izan duen. Nik ere, bai. 20 uki genuen batzuk, bai. Hori izan garrantzitsuena. Zuek galderak egin zen bestela. Nola da Instagram kontua?
Aiba. Txotxongilolarien topaketa. Txotxongilolarien topaketa. Eta hemen dago, bai. Gmail igual, txotxongilolarien topaketa @gmail, Facebook berdin, denari berdin. Bai, esango dugu, zarete artista batzuk txotxongiloen elkarketa eta topaketa hau antolatzen. Baina, bai, community manager bat behar duzu igual, Hemen daude, 3 bideo igota eta frame beltz bat, hola, aurkezpen frame bezala. Bueno, bitartean morreuo demorena ikusteko. Hori da, baita ere. Badegu morreuo demo izena du. Gorka Santesteban eta Kulturza, jarraitu biak, Txotxongiloen topaketa eta morreu de morena. Morreuo demo. Morreu o demo. Morreu o demo. Dena juntu. Gorka, lana badaukazu, horri guztiari jarraipena ematen. Aizue, tartetxoa hartu behar dugu, ze segituan azken ordukoaren bila egingo dugu bidaia estudio zentraletara, baina ondoren minutu gutxi batzuk behintzat jarraitzeko aukera izango dugu mai. Zorendik gai batzuk geratu zaizkigu hortxe kolokan, beraz, entzuleok, segituan gara zuekin, eta segituan abiatuko gara azken ordukoaren bila. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Goizeko 11 baditugu dagoeneko eta bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, entzuleok. Azken orduak badu eta zer emanak gaurko goiz honetan. Oinatz Izpuru lankidea bertan dugu, Oinatz, egunon eta aurrera. Segundu bat, Oinatz, aurrera. Bai, bueno, kontua da gaurkoan euria dela protagonista, hori gero aipatuko dugu, errepietan ze arazo daude. Momentu honetan berriz, Gasteizko Parlamentuan osoko bilkura ari dira egiten eta ohitura hartu dute orain edabideen aurrean hitz egitekoa parlamentura sartu aurretik. Eta bertan, Euskal Herria Bilduk atzo bertan, eta baita pasaden astean ere, egindako proposamenaz hitz egin du Imanol Pradalesek, gogoratu koalizio soberanistak, kasu honetan, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako aldundietarako eta Lakuako gobernurako aurrekontu proposamen bat aurkeztu berri duela. Imanol Pradalesek, nahiko zalantzati hartu du proposamen hori, eta esan du ez ote den izango estrategia politikoa EH Bildurena. Taktika politikoaz ari gara, hitz egiten, edo erantzukizun politikoaz proposamen realista batekin. Hori da nire galdera. Eta gero, bestalde batetik uste dut oso importantea dela esatea, aurrekontu bat egitea ez dela, hauteskunde programa bat egitea bezala. Gauza ezberdinak direla. Beraz, gaurkoan ere, esan behar dut, Eusko Jaurlaritzatik, eta Eusko Jaurlaritzari dagokionez, gu prest gaudela proposamen errealistak aztertzeko eta ikusteko, baina nire zalantzak badauzkat. Atzokan beste pello Otxandianok Gasteizko legebiltzarrean kontrako erantzunak ere jasoarren, batean eta bestean elkarrezketarako borondatea ikusi duela eta horregatik baikor ere mintzatu zen. Pozik gaude, uste dugulako elkarrizketarako aukera bat ireki dela. Eta guk determinazio osoa daukagu, aukera hori baliatzeko datozen egunetan. Datozen egunetan EAJ eta PSrekin biltzeko eta honetaz elkarrezketa saio bat martxan jartzeko prest dagoela uste du Otxandianok, analisi komun baterako aukera dagoela eta analisi horren ondoren proiektu bat finkatzen hasi daitezkela. Baina orain importantea da hitzetatik ekintzetara pasatzea. Eta hori ikusi behar da, nabaritu behar da, 2025ko aurrekontuetan izan. Hor beraz aurrekontu kontuak, Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako kasu honetan. Hilabete baten bueltan 2 aldiz aldatu ditu bestalde bere aurreikuspenak Baionako udalak. Hasiera batean, datorren urteko Baionako festak uztailaren 16tik 20ra izango zirela esan zuen irailean Jarren Etxegarai bertako alkateak. Atzo berriz, Monde Maxaneko alkaterekin ados jarri zean eta erabaki dute Baionako festak uztailaren 9tik 13ra
izatea. Beraz, Monde Marsaneko alkaterekin, Charles Daiotekin elkartu zen, eta data aldatzeko deliberazioa hartu du kasu honetan. Gogoratu, pasaden irailaren 16an, esan zuela 2025ko festak uztailaren 16tik 20ra izango zirela, eta bide beretik urriaren 16an, atzo beraz, gaueko 10 jota, prentsa oharra kaleratu zutela. Hain zuzen, Monde Marsaneko Madalena festekin talkarik ez egiteko, Baionako herriko etxeak atzera egin du eta data berria ezarri. Baionarrek uztailaren 9tik 13ra ospatuko dituzte haien festak heldu den urtean. Bi alkatek adierazpenak egin dituzte, baina urriaren 16 arte ez zuten bilera bat egin, diskretua egin zen eta bilera diskretua eta hala erabaki dute egun horretan ezartzea. Gogoratu pasaden urtean moldatu egin zituztela Baionako festak, olimpiadak, Parisko joku olimpiadak aitzakiatzat hartuta, eredu hori biztan denez gustatu egin zitzaien eta orain eredua moldatu dute. San Ferminekin batera izango dira beraz Baionako jaiak. Azken aipamen bat eta kasu honetan lotuta errepidekin, gaurkoan euria mardulari du eta horrek edozein lekutan ari da oztopoak eragitea. Momentu honetan esan, istripu bat dela, Bizkaia 621ean, Bilbon, kasu honetan Bermeorako noranzkoa, Gipuzkoa gehien ere, auto baten matxuragatik, Donostian, kasu honetan Bilborako noranzkoa, autoilerak sortu direla, Iruña okan ere adi, Gasteizkorako bidean, N102 errepidean istripu bat dagoelako momentu honetan. Baita Bilbon ere, A8an Muskezerako bidean eta azkenik esan, Gernika Lumon ere, bertan badirudi lubizi bat izan dela, Bizkaia 3213an eta arreta ere puntu horretan. Hauxe beraz, joango gara informazioa berritzen ordurik ordu batez ere, errepidei lotuta. Eskerrik asko oinatze aizpuru, bagoaz aurrera, ostegune euritxu honi kolore pixka bat jartzen. Larraitz Urruzola eta Ruben Mejutorekin ariara, hementxe, euren proiektuak, eskuartean duten txotxongiloen topaketa zoragarri honekin bueltak amai, baina uste dute xehetasunetan ere azken minutu hauetan, nolabait, murgiltzeko aukera badugula. Bai, eta aitzaki perfektua izan da guretzat Euskal Herriko txotxongilorien topaketa, ez dakit bisita jasotzeko Larraitz Urruzolaren. Ez? Hemendik pasadira inbeste ipuin kontalarik, bigarren kafetik, iaia astero ekartzen dugu ipuin kontalarin bat. Esan dezakegu Euskal ipuin kontalari Star Systemetik, ia Star System osua. Baten faltago zaigu hortiken. Euneko Larraitz falta zitzaigun, eta egongo da periferian Euskal Herritik urrun xamar da bien besteren bat, baina askotan Latinoamerikara ere jo izan dugu, beraz, ia tenak esango dugu. Espero deula izatea gurekin, bere ipuinekin, bere historioekin, eta pixka bat, leheno aipatu Barriga Berde adibidez, edo Rosalia Castro, edo, beti izan dituzue horrelako loturak, edo, beti horrelako astapeneko puntuk, gero ikuskizun bat baino gehiago sortu direla, ez? Bai, nik, nire txotxongilari bezalako bidaian, pasa naiz konpainia askotatik, ez? Nire aizparekin, Mirari Urruzolarekin ere osatu nuen babaluba, orain berak darama, eta Mirari ere txotxongilaria da, eta tolosarra, noski. Osea, bi tolosarra dauzkazue txotxongilari bezala diasporan. Orduan ez dakitenentzako, hor gaude, eta zuekin hemen konpartitzeko gogo askorekin biak. Eta iritsi izan momentu bat, bakoitzak bere proiektu bereziak zeuzkala buruan, ez? Orduan, ni hasi nintzen bide batekin eta bea bestearekin. Eta nire bidean jaso ditut personaia emakumezkoen buruzko ikuskizun batzuk, ez? Eta nik ikusi nuen Rosalia de Castro hori buruzko txotxongiloak ez zeudela. Osea, formato hortan ez zegon bere bizitza eta bere olerkiak difunditzeko, zabaltzeko produktorik, ez? Ez dakititza
aproposa hori den, baina, bueno. Eta orduan, osatu nun Gabriel Penabaderekin, Galiziko oso dramaturgo ona, eta antzeslea eta direktorea, osatu genduen bien artean testu bat, Rosalia de Castroren idazketatik ateratzen den bere bizitzaz kontatzeko era partikular bat, ez? Orduan, loerkiekin eta berak idatzi duena bere liburuetan ere, egin gendun joko bat, hitzak, olerkiak, titereak, objektuak, eta objektu horien artean ere zeuden nire amonak uste zizkidan zapatazar batzuk etxean, orduan, nire amonaren partetik ere, zeon osabaren bat edo ibilizala trezuetan lana egiten Gasteizen, eta, zapata zarra haiekin ere jokoak ziren nire txikitan. Horiek ere sartu nituen ikuskizunean, zetik, gauzen edo objektuen mugimendua ere txotxongiloak dira, ez? Eta momentu hortan niretzako era emozionalki mugitze ziren gauza batzuk. Eta emakume horri buruz, artista oso famatu eta ona eta konprometitua buruz egin nuen, Rosalia de Castrori buruz egin nuen ikuskizuna, eta horri ondoren, gero beste lagun batek esan zian, eta zergatik ez orain konzezionalenari buruz, eta orduan Ignacio Vilariñorekin egin genuen ere testu bat, Fabulas da Montaña bere konzezionalenaren Fabulas da Montañari buruz, bere bizitza kontatu txotxongiloa, eta, narrazioa kombinatzen, ez? Normalean, nire lanean teknika horiek erabili ditut. Narrazioa eta objektu mugimendua eta txotxongiloak kombinatuak zuzenki publikoarekin hitz egiteko. Baina gero iritsi izan momentu bat, mai batera konbidatu ziaten, titere de katxiporrari buruz, violentziari buruz, Madrideko Títeres desde abajo geukiztutenen polemika guzti hori. Eta orduan, han izketan, bai esan ziaten, zergatik ez dezuzuk zerbait prestatzen, hola eskularruko txotxongiloak, tradizionalak, zuk hainbeste teknika jok dituzula, hori falta zaizu, no seke, eta esan nun, egingo dut, baino personai nagusia emakumea izango da, osea, makilak iski emakumeak egingo du. Eta hor sartu nintzen Santi Pregorekin, beak egin zidan zuzendaritza, Borja Insua txotxongilolariak egin zizkian egurrezko buruak, eta Kukas, Marcelino de Santiago Kukasek oso txotxongilora ona ere, egin zidan arpegio edo hoien caracterización pictórica de los personajes, erderaz erango dugu. Pertsonaien karakterizazio piktorikoa, balekotzat emango dugu, Orduan dauzkat, barriga berderekin, joia batzuk. Titire batzuk daudela eginda primera divisioneko txotxongilolariari, Galiziko txotxongilolariak egindakoa. Eta beti bustok egin zian arropa, eta hor atera ziren lehen piezak. Eta gero horrekin jolastu behar zan. Osea, hor dugu Dona Barriga Berde, de Auroaren kontra, bere matxismoaren kontra, eta gauza hori buruz, aktualizazioa hori egin nun personai horri buruz. Bai, eta barkatu, niretzako gure jaialdiko ginda izango dena, Larraitz Urruzolaren emankizun hau, Dona Barriga Berde, lehendabiziko aldiz emakume bat, lehendabiziko aldiz euskeraz, Galiziako tradizioa, Hondarribiko erreginaren baluartean urriak 19 larunbata eguerdiko 12 terditan, eta euria egiten badu kulturetxean. Hortxe duzue, azpimarra, gauza asko dira gozatzeko, gauza asko ikusteko hain zuzen ere txotxongilen topaketa honetan, eta hemendik,
uste dute mai gonbidapena luzatu behar diegula entzulei. Esan dakoa, Patricia Franco Beibis, Larraitz Urruzola, Pantzar, Teatro Firulete, dokumentalak, Baskarik, Topagune, Itzaldik, denetatik gerturatu Hondarribia edo Irunea asteburu honetan, porque seguro txotxongiro bat gertuan izango duzue, gora emakume txotxongilolariak eta haupazuek. Ruben Mejuto, Larraitz Urruzola, mila esker, eta baita zoa Tamara Kuellarri hemen gurekin izan da. Mikrotik kanpo, baina olako suporte logistiko eta tematikoa eskaintzen. Hiruroi kakapila datozen egunoitan, asteburuan gozatu, eta izango dugu elkarren berri. Zaindu. Mila esker. Gustu batan itxasoa edozein espeziarentzat lau euroko horatzen du orduan eta zin erosi zenda jatea berezia dituen banentzat hartu nahi alduzu zerbait erekin lan harta bero mundu baztakutak solastiko beharra badago badakidan arren astelenetan bizitzen zaten irauzalea dela ulertuko du bakarrik egona duzu nik ere hala nahi izaten egin nahi baduzu gauetan ezin duzulako hurrengo kafean solastuko dugu idatzi ezadazu. Goizeko 11:15 minutu aurrera egin behar du hementxe bigarren kafean, Durangoko azokara begira jarriko gara, eta esango duzue, dagoeneko, ja! Bueno, lasei, Goiuri lauia etelen aguazten da Gabon eta Zizketan, así que honek ez daukea besterako arazorik. Lasei, Goiuri, doako izan da baietz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ilunean goxotasuna, argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainen arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, aguna ote dan, maitatu aski. 59 egun falta dira urtengo Durangoko azokarako. Euskal Liburu eta Diskoaren tira eta merchandisingaren azokak Durangoko landako gunea beteko du abenduaren 5-tik 8. Beraz gorde datak euskal kulturaren epizentroan parte hartzeko eta emateko, hori baita 59. edizioaren leloa. Hartzea, ematea da. Atzo aurkeztu zuten leloa, ofizialki azokarako atzera kontaketa abiaraziz. Gerediaga elkarteko Beñat Gaztelurrutiak azaldu zuen kultura jasotzea gizarteri bueltan emateko bide bat dela. Eta euskaraz jasotzen den kulturak, euskaraz eta euskara indartsuago baten bizitzen lagunduko digula.
Jakin badakigu euskarazko sorkuntza oso aberatsa dela, baina ez dauka nahiko hartzaile bere herrian. Hor dago premia momentu honetan eta Durangoko azokak horri erantzuteko ahalegina egingo du. Azokara etortzea, ikustea, hartzea, kulturgintzari auspoa ematea ere badelako. Bere esanetan irakurtzea bestela idaztea den bezala, entzutea kantatzea da, ikustea antzestea, aditzea pentsatzea, eta Durangoko azokan egotea euskal kulturaren alde egitea da. Gustatu zaigu leloa bai, baina gaur kartelari buruz hitz egin nahi dugu. Ze kartela ere aurkeztu dute. Kartela udatxo eta balu artistek sortu dute. Sorkuntza prozesu berezi batean. Geruza ugeriko artelan bat sortu dute eta pieza hori kartelean integratu dute. Aurkezpenean prozesu horren muntaketa irudikatu dute eta lema mihixe batean margotu ere bai. Bestelako elementuen artean eskuak ageri dira irudian, baina zer da agertzen den beste guztia? Hori argitu du nahi dugu gaur, bigarren kafean. Horren, pentsatu dut kartela jarriko dugula hemen, ze entzule batzuk streaming bidez jarraitzen gehituzte, eta hemen gaudenok behintzat saiatuko garela aletzen kartelean agertzen dena, ze aipatu duan bezala collage moduko bat da. Eta orduan collage horretan agertzen dira hainbat elementu, eta elementu horiek zein diren deskubritzen saiatuko gara. Jolastu nahi duzu horretara? Noski, hortara etorri gara eta hortara etorri da ere Eire Maia bueltan daukagula gurekin, Eire, keio? Eixo. Guazen golastera. Bale, jarriko dut etxoine, hemen erakutsiko dizuet, lehiatila, kartela, jarri musika, ez dijoa lan ere ordenagailu. Jarriko du nik bestela. Ez da. Tira, kolaxa, koloretsua, esango dugu. Bai, kolaxa koloretsua, ikusten duzue? Bai. Ikusten ari zarete? Bale. Hemen daude elementu asko, Durangoko azokarekin harremana daukatenak. Baten bat identifikatzen duzue? Nik izan nuke, elementuak oso basiko igual izango dago, baina papera, nolabait liburuen horria edo erabiltzen balego bezala. Bai, baina nik jakin nahi dudana da zerbait zehatzagoa. Adibidez. Odola ikusten nik. Nik ikustet, Karmele Jaio. Epa! Oso ondo! Hor dago dira. Hemen ikusten dugu zatitxo berde bat eta irakurtzen da Sun Kapitala. Zer da hori? Noski Eire Maiak esan duen bezala, Karmele Jaioren maitasun kapitala. Zalantzari gabe pasaden urteko libururik arrakastatxoena. Karmele Jaioren maitasun kapitalaren liburuaren azala topatu dezakegu hemen kartel honetan. Bere maitalea izandako Martinen hiletan dago Olga. Bertan gogoratzen du berarekin bizi izandako pasio sutsua. Gizonak duela urtebete utzi zuen arte. Oroitzapenetan murgilduta Martinekiko bere mendekotasun emozionala zohartzen da. Eta horrek agirian uzten dio bere burua emakume aske eta aldundutzat bazuen ere maitasunarekin beti izan duen kontraesana. Pertsonaiak bizitako esperientziak eta naiz besteko artistak pizutako gogoetak tartekatuz, novela ambiziotsu bat osatu zuen Karmele Jaiok. Harin irakurtzen dena ez balin baduzu horrelakorik bizi, bestela agian pixka bat eztarrian trabatuko zaizue, baina zalantzari gabe azkeneko urteko liburu arrakastatxuenetako bat izan dena. Bai, oso ondo, 5 puxtarri zuretzat. Vale. Alaiz da Maider ikusitzakegu. Epa, oso ondo, Eta eurekin batera ertzainaken disko baten azala. Eta esango nuke eskubitan dagoen hori negu gorriak da? Orain aipatuko dugu, Alaitz eta Maider apetuz, ez da? Bale, goazen horrekin. Flekillo hauek euzein lekutan identifikatuko genituzke. Argazkitxo honetan agertzen diren bi emakumeak Alaitz eta Maider dira. 1989 urtean, 14 urte zituztela Alaitz Teietxea Tolosa. Eta Maider Zabalegi Galardi, bata trikitiarekin da bestea panderoarekin, txapelketetan parte hartzen hasi ziren. Fandango, Arinarin, Porrusalda eta Abarrez plazak betetzen. Oihartzuarrek tradizioa landu zuten bai, baina joera berriak txertatu nahi zituzten. Eta 1981 urtean Dadi Tapiaren laguntzaz, Joseba Tapiaren laguntzaz, bere lehenengo maketa grabatu zuten. Dadi Tapia. Lehenengo diskoa 1987 urtean iritsi zen. Alaitz eta Maider izan zuena, oso originala, Eta harrera oso ona izan zuen. 89an iritsi zen bigarrena, Inshallah, eta 2002an aurkeztu zuten 3. diskoa, Auskalo.
atzo egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Gehiago. Hemen, Alaitz eta Maiderren ezkerretara, Ez dut harrapatu. A, K eta I hori? Ikusi du baino, Akit, ez dakizu zer den? Zezu identifikatzen? Etzakit. Bai. Ezkerraldean, beko aldean, etzakit taldearen, etzakit diskoko, Alaitz eta Maiderren diskoa zen, Alaitz eta Maider, etzakit taldearen diskoa da, etzakit. Eta negu gorriakena da, negu gorriak. Bauda, etzakit 1980ko hamarkadan, trikiti eta pop musika uztartu zituen musika taldea izan zen. Hernanin sortu zuten 85ean, eta lehenengo diskoa grabatu aurretik hainbat plaza eta erromeriatan aritu ziren. Guztira, 2 disko argitaratu zituzten, 100 emanaldi egin zituzten urte gutxietan, eta zenbait kantu oso ezagun bilakatu ziren, adibidez, Zergatik ez edo Gurekin. Zuzarena. Gauzatxo gehiago kartelaren goiko aldera joan da, ze Maitasun Kapitala ipatu dugu, baina Maitasun Kapitalaren ondoan irakur daiteke Eusk liburu eta diskaren azoka. Eta zergatik, erabili dituztelako kartela egiteko aurreko urteetako kartel zatiak. Eta saiatu naiz lokalizatzen, ez dut topatzen, baina zarra da. Zarra da, bai, ez diseinua bera nabaritzen da oso diseinu gutxiko, ez? Nahiko... Eta eskuitare bai, taupata irakurtzen. Bai, horiek aurreko urtekoak dira. Hemen ikusten dena pixka bat atzo lankide Imanolek esaten zuen, zea maiz estiloko kolore laranja urdin eta hori hau da pasaden urteko Durangoko azokako kartelekoa, baina bai, aizu, osondo ari zarete, Falta zait bat, negu gorriak aipatu duzu, Ze disko da Munchen oiuaren kuadroan oinarrituta, hori ez du lortzen nire buruan konexioa. Pistak emango izkizuet. Da, abeslari oso ospetsu bat. Bai. Abeslari oso ospetsu hori hilda dago. Eta abeslari oso ospetsu disko hau 89. urtekoa da. Eta, beste gauza bat esango dizuet, eta honekin entzulek flipatu egingo dute. Abeslari oso ospetsu honen argitaratu gabeko disko bat, laizzer agertuko da. Ez dakit diseinua Zumetarena den, baina hau Mikel Laboaren bat 3 da. Mikel Laboaren bat 3 diskoa da, oso, inigo, aizu hemen notarako, Eta Zumetak egin zuen diseinua uste dut, baietz? Begiratuko dugu. Garai horretan lan gehiena berak egiten zuen, bai. Begiratuko dugu, baina bai, oso ondo. Zenbaterako ematen duen kartel honek. Nei asko gustatu zaite, analisian sartu horretik, lehenengo biztadizoan, benetan erakargarria egin zait, bai. Eta gero irakurtze diare, bai, irakurri dantza, antzestu, ikus, eta kontzeptu horiek. Bai, gainera daude, nolabait, aditzak guztiak bukatu gabez, ikus, iraku, dantza, antzest, nolabait, usten du aditza bukatzeko, ez da egite, autu, polita da, baina badaukagu beste zerbait. Etxaron, Mikel Laboaren bat 3 diskoa zintzen nahi dizu, eta aprobetsatu nahi dut. Bat 3 Mikel Laboak 1974ean kaleratutako disko bikoitza da. Jatorriz, 3 disko ziren, baina garaiko zentsurak disko oso bat zentsuratu zuen. Hortik dator lanaren izenburua. Horregatik bat 3 falta zenbakia zentsuratua izan zela adierazteko. Disko honek euskal musikari bide berriak ireki zizkion. Une hartako musika panoraman kanteen planteamendua berritzailea zen erabat, naiz eta kasaskutan tradizioko abestiak dauden disko honetan baita ere, uztartuta dena. Horregatik polemikoa iruditu zitzaion jende askori, baina izu, 19 abesti bertan daude, ez dakit, Gure bazterrak, Bagabi Gaiga, Aika Mutil, Txoria Txori, edo Bere Tetxerren kantoria. Beraz, abesti oso mitikoak eta kartel honetan ezin zuela falta. Hemen benetan sekulako lana egin dute identifikatzeko edo bentsat txertatzeko 2024ko Durangoko azokaren kartelean, historiko kultura, euskal kulturaren historia pixka bat. Zer gehiago ikusten duzuen?
Ba, nire atentzio eman di, baina ez dut lortzen identifikatzea, nire atentzio eman dit, eman behar dizu. Kartelaren erdi-erdian badira bi esku. Bai. Horiek arrai bat, edo zer da hori. Ezin dira identifikatu bi esku horiek, ze bi esku horiek espreski kartelerako sortuak dira. Dos. Beraz, bi esku horiek ez dituzte inondik baina hartu. artisten trazuaren abari da, hemen. Bai. Baina, zai da heltzen, zer da hori. Ez dakit zozketa paper moduko bat dan, arrai bat ez da baino. Ez dakit oso ondo... Bihotza huelta manda. Baliteke, ez dakit oso ondo zer izan daiteken, baina bai hemen udatxo eta baluart artistaren eskuan abaritzen da. Eta... Bai, esku horiek beste iruditeria batean ere topatu ditugu, beraien lanetan nolabait ikusi ditugu. Iak utxe egiten du eskuak egiterakoan eta sei behatze egiten dizkie, beti akatsa egiten du, eta gure artistek esku hauetan beren nortasuna beti irudikatzen dute, ez? Badago oso gure muralismoaren nolabait ezaugarri den zerbait. Nik bintzatan lantzematen dut, ez dakit. Zalantzarik gabe. Eta niri agian entzuleren batek, txatean edo gerora bihar saioa egingo dugu berriz, beraz gaurtik biharren norbaitek erantzuten didan Alaitz eta Maiderren argazkian eta Negu Gorriaken diskoaren portadaren artean S bat dago. S txuri bat eta fondoa da gorria. Ez dut lortzen identifikatzea zer izan daiteken hori. Aldizkari semana ez izango, ez? Ez uste, baino ez dakit zer den. Txikia da, Bai, txikia da benetan, hemen, bai. Alaitz eta Maider eta Negu Gorriaken artean S bat eta ez dakit. Igual soziedad alkoholika. Bai, badauka igual tipografiak puntu hoi, ez? Baliteke, baina nik ez dut lortu eta artistei galdetu dizaiogu noski, baina gustatzen zaigu jolastea baita ere, eta jolas honetan agian entzuleren batek identifikatuko zuen, beraz, norbaitek balin badaki, esan dezala, bezala, ez dut lorik egingo. Soziedad alkoholika ere kantzelatu zuten, zentsuratu zuten Madrilen, Pepek, frankismoa pasata urte askotara, badauka kartelak laboa eta Soziedad alkoholika balego bintzatalako lotura bat. Ertzainak ez dakit aipatu dugun, baina Alaitzen azpian ertzainaken kartela dago, beraz horrere beste talde mitiko bat, mentxe azken finan esan dizote, daude gauza mordoa. Ertzainaken izenaren azpian ere badago horrela erromako zubi koloreko zatitxo bat, eta hori ere ez dut lortu identifikatzea zerote den. Ez daukat argi, hemen benetan diot entzuleen laguntza behar dudala ze. Ezakit, Eire Maia zuek, Eire Mai zuek badakizuen zer den. Baina. Tira, itxaran marko dugu, entzulek laguntzen diguten, dena de interpretatu beharra ez dago, ez? Arteari hola lausotasun puntutxo bat utzi beharko diogu interpretatu gabea edo. Ez dakit, entzuleok laguntzen baituzue eskertuta. Idatzi, WhatsAppak, hemen txatean edo sare sozialetan, zuek zerbait ikusiote duzuen, guri ahaztu zaiguna, edo aipatzen ari garen identifikatu gabeko hori topatzen ote duzuen. Eire Maia Manterola? Bihar arte ez astelen arte. Bihar jaio gazu, ezta? Momentuz bai. Zondo bizia. Aio, Mai Gorostiaga pozo zure bazoaz. Placer bat, bai, banoaia, lanera, betiko martxan. Placer bat, ez dakit. Datorren asterarte, Mai. Eta ni ere banoa, baina ez oso rutira, Goiuri ez Zarandia eta Maia Beitiaren arteko elkarrizketa edo solasaldi batean geratuko zarete. Filosofiaren inguruan ariko gara, baina filosofia baino Maia Beitiaren filosofia ikasleetaz ariko gara. Nolabait, hemen txegeratu gurekin, bigarren kafean. Gaur erabaki dut Taylor Swift aspaldian ez dugula entzun, eta
berak bere diskografia luze eta oparoan baduela abesti bat gai zehatz bakoitzerako. Eta esan dutara, badauka Taylor Swiftek abesti bat So High School izena duena, ez? Hain institutoa edo horrelako zerbait. Eta bertan aipatzen du, mutil batez ari da hizketan, mutil baten inguruan, eta esaten du, zuk mutil horrek badakizu baloia jaurtitzen, eta nik badakit Aristotelesen inguruan. Eta orduan, ez gara oso talde berdinekoak ez, interes antzekoak ez ditugu, ze zure interesa da futbola eta nire interesa da... Identifikata sentiuten Taylor Swifteaz. Filosofia, eta zaten, hau jarriko dugu Maia Beitiarekin hitz egiteko, egunon Maia Beitia. Egunon. Identifikatuta Taylor Swiftekin? Asko. Bai, eta Taylor Swiftek orduan Aristoteles aipatzen da? Bai. Esaten du, Laizter esango du, Laizter, esaten du, hori mutilak badakiela baloiarekin gauzak egiten, eta nik Aristotel. Hortxe esan du, Aristotle. Esaten du, you know how to ball, I know Aristotle. Aristotle. Karo, ez da berdina Aristotle, Aristoteles. Ez da berdina, baina, ondo, berari ondo gatzen zaio hor, I know how to ball, you know Balzuk, baloiazuk. Bai. Eta Aristoteles... Zuta eroskuaz bota birdan gauza borobil guztik ala zautzako. Hori da. Eta niri laga sakontasuna. Hori da, esan dut, begira. Hauxe jarriko dugu, ze gainera high school izena du abestiak, eta Maia irakaslea da high school batean, beraz, zer muzuaz ikasleak? Ez dute larri izango neuke denporiaz, batez be batxibin, baina, batxi bateko ongo aztein postasun txiki bat emotzet. Bai. Notakin esku zabala izanaz. Oso ondo. Bai. Eta poztu dira? Asko jasora ben lehengoko noti, eta batxiergoko lehengoko kontroleko noti bai de importante, ez? Autoestimako, seguridadeako, eta hori dana, eta neue postu nitxan euran posa ikusitxe egixera asko legin juri zela. Orduan, akatzak ez nitxuzen horren beste zigortu. Horretako betira aztixe. Urria da, eta iraia erdialdera, iraia hasieran hasi ziren eskolan, ikasturte hasi zen berriro, eta oraindik guretzat oso gertu ikusten dugun arren, ikasleak dodeia, zuzenean sartuta, ikastaroan. Lehengoko ebaluazioiko, lehengoko kontrolak, Ze lehengoko belboaketi jebete barru, eta horrez da bromaik. Orduan ikasgai askotan badakarre erdixek entzeko aukeri, natxeta on kompetentixak. Baina, erdixak ganditzen barabe, gero pixo gitxe eukitzeko dana segidun danin, eta batez be urduritxasune, eta horrek beti dakar karga bat emozionala. Ez zerrexan erabe izatea. Zerrexan erabe izatea, eta filosofiako azerketak ez ziren errexak izaten, hori da nere horitzapena. Ez que ezin errezak izan, ez? Txupau bat da, hor zer txarto da, ez talako erronka bat, erronkatxu bat egonen berde, beste gauza bata, ixe zulertzi eta esati alperrik nabil, hori besta ondo. Baina, hor baneukan koska bat eta saltun birrixan dut aiateko, hori izango litzake ideala. Beti besta erreza jakitxi koskin unipini. Eizu, aste honetan aritu gara, Nobel sariak, banatu dutela adibidez literaturaren Nobel saria, duela aste bete dorrelako edo bi aste edo noiz baita banatu zituzten medikuntzakoak, badoa zorrela, eta ez dago filosofiako Nobel saria. Batzutan literaturiaz lotute daz. Ni okerrezpanaz bi filosofoi emotze literaturako Nobel sarixe, bat Bertrand Russell, bikaine, pentsalari aparta, eta bestien akordaten. Usted Sartreri mantziotela Nobel eta uko egin zuela. Bai. Uste dut badagoela, ez da lehenengo, ez da bakarra izan, uko egin diona Nobel sariari, baina uste dut horietako bat, bera... Batu postenaz gaur egunin Simone de Beauvoir gexago ezautzotelako Sartre baino. Begira. Eta postenaz Andra Gizonan kasun emakumi dala gaur egunin kurrikulumin sartute dana, batxibin eta gainetik selektibidadea behire bebai. Eta gizona interesanti izan zan da, politxak, justo politxak ez da idatzi, justo politxak, ez la nausea eta. Baina, Andrike protagonismo hartu da bela feminismo ingurutik eta oso ondorizten. Horretaz hitzen genuen kurrikuluma aldatu dela eta haian guk ikasi genuena eta orain ikasten dena
sartu direla emakumeak bintzat, bai literaturan eta baita filosofian ere. Hori da, basan sasoi, eta gero hor betiko polemik ere ez, filosofian muga zintzutiz, beti Europan gabiz, eta Europatik kanpoa isebez, da inor bez. Horreki aldek oso importantizi, ze pasaten dugu, 35 bat urte arte, amengo filosofizien arabera ez, edukiak eta efektibidadit, efizientzizit, ez da izan produktibidadit, eta ero 35 urteaz deskubriuten dugu mindfulness. Eta esaten dugu, mindfulness, ondo dala bebai, eta derrepentin mundu deskurriua gen humorun, ez? Eta eurak, ja txikitxaztitak arre hori asimilata. Hemen inigo egongo balitz, ezin izan duela gaur etorri, kontatuko luke, beti kontatzen du, behin sagardotegi batean ari zirela mindfulness gora eta bera, eta bertsolari batek, eta orain ez dut gogoan ze bertsolari zen, bera ondoko maian zeola, eta azkenan, konbertsaziora sartu zela eta santzuela. Hemen, garrantzitsua dan bakarra, dala mindfulness. Utzi mindfulness, eta mindfulness, hau da, maia janariz beteta balin badago, ondo gaudenaren seinale, hori da. Eta horrekin ja nahikoa, jazta, ongizatea bermatuta dago. Ze gero hor baraz barau eta etxen da benak, eta ni hondikan ez na ulertzea, ja horrek ze helburu dakarren sufrimientu baino ikez. Bueno, ramadana egiten dutenek eta esaten dute mentalki erronka hori, barau egitearenak mentalki beraiei erakusten diela gaitasuna, ez da egitez, bere impultsua kontrolatzeko, eta horrelakoak, eta mentalki oso lagungarria egiten omentzaie. Ramadan egiten dutenei. Badakar zentzune, hori geure instintoi basikoenak, ez, amorratuena, goz amorratu, eta jan, eta horien biharrenin basatia, ordu batzuk egona zain, garo, Ramadanek, eta karrenara gero gabazaldo zule, janine bien, pentsaten horrek indixako oinek zeixen dakarre, rastakin eta goten dizena posizioik rarutan, eta meditazio etxen, ganjezan albun, eta ez dizemate egun janbaik eta... Hinduak izango dira, ez? Ez, baino fakirrak dira pintxo gainean ibiltzen. Ez bape espertak, Ez, oida, barkatu. Entzule adituren bat, entzuten ari bada, barkatu, bai. Horretxatxik, importantide beste filosofisape bai, apurtxoat integrati. Bueno, gu ari gara hemen gora Nobelsaria, bera, azterketa gora, gaur erabaki dugulako, hemen kafea hartzen ariko bagina bezala gongo ginela, ez da? Bigarren kafe, bai. Eta bisotat inok ez du kafe edaten. Ez du kafe edaten, bai. Infusinio itelle, mantzanili, biskateriz diren mantzanili. Bueno, bai, guk esango dugu, bigarren kafe bat dela, mantentzearen irratsaio honen, ez izaera. Bai, orduan gu hemen ari gara kafe bat hartzen ariko bagina bezala. Bai, txor, nire lagun batek esaten da benburun asko guztien gazta, txor. Txor, superita, bai. Jo, ongo aztin, ipinitzagu ikasleai ariketa bat, presokratikuk inipigaz, eta grafiti bat, nire lankik topaban grafiti bat, eta erabaki dugu horretzen iruzkine eskatzi, eta grafitixak dinoz, arriba Heraklito, abajo Parmeneides. Barregarrixera, Parmenides dalako, txarto idatzitxe da. Hain asko gorrotate ban, isina bestutzanela ondo idatzita horreaz barrezibiligaz, da, ikasliai esan da, zer da horren atzin. Eta jarri diazu grafiti hori, eta bakoitzak idatzi bartzuen edo esan inbartzuen? Idatzi, bai, deskribatu, gero bako txanekarpenak, Heraklitok esate bandana mobiuten da, pantarrei, todo fluye, hori todo fluye euskeraz nibak atarazuk, dena jarioan dago, dena jardu, dena jarraian dari eta hor, kaganazte bat ataten do den masa. Eta pantarrei, eurai ezagun etxeko esaldi famoso, eta ez, berak esate bana errixo bardinin ez gazela bi bidar sartuko. Segure ja aldatu nire, ez da errixo bardine. Eta Parmenidese justo kontrako, ez? Esan ban, izatearen inguru neiman hausnarketi zer dan eta zerreztan, eta oso logiko zuzenat izena, baina oso abstraktuk, eta ikaslik jota keike belarritxik ezin ulertute.
Eta gero, enbiben iritzi xemon, zure uste zer nahi ban esan, zehatxik molestara, espraxe erosten, horretan diru gazta, segunetik gabaz jun, kaputxi jantzitxe, eta hori pintxa, eta gaina txarto. Eta badago erantzun zuzenik? Ez, egeu pestakia, urrundanara espekulazio, baina ikasle batek ipini da bena, eta asko guzta, ez da, segurenetik beran mundu aldatzen ebilen, etengabeko aldaketan eguan, eta orduan ez ban Parmenides ulertzen ez, egon kortasun horretan, zenoke Herakliton filosofiziaz bat gexago etxe banda, guztot nera betasunaz belotute dela, ez dana hain aldakorra da. Bai. Eta bikain bat ipinitzat horre ikaslea. Zoragarria. Mal. Iko dut antropologia ikasi genuela unibertsitatean, eta antropologiako lehenengo egunean horrelako ariketa bat jarri zigutela zen komiki bat, eta bertan agertzen ziren bi antropologo, eta etxe baten barruan triburen bat, ezagitze tribu zen, telebista ikusten. Bai. Eta lehiotik ikusten ziren antropologoak etxeruntz. Eta orduan tribu horrek esaten zuen, gorde telebista badatoz eta horrelako zerbait. Eta gure lehenengo ariketa hori izan zen, bakoitzak esan behar zuen zer esan nahi zen komiki ark. Eta antzeko, ez zegoen erantzun zuzenik, baina askotan gogoratzen naiz horrekin, bai. Bai, azkenin irakaslin lana pentsatu dela, asixe ere itxi dela, eta gero amendik urtita esarrik urtengo da benestakia ondo, baina bentsate hor lagata ureztatu. Gustatuko litzezuke ikasleren batek erabakitza filosofiako gradua egitea. Hori pasagaztan? Bai. Egon itxan 2 hilabete, ondala, azteizen bat urte, ondala, 9-10 urte egon itxan, 2 hilabetez, ordezkapen baten, eta batek filosofia ikasi ban, eta gaur egunin filosofiako irakaslide. Boa. Bai. Ze politia hori. Oso, eta isesbe bai batek ezaztan, ni pentsate dut oso marketing hona dakatela. Neu pesta izelan, Stairwell clear of me. Juliet. Esan duzu irakasleen lana badela, hazia, ere itea, eta gero, ikusiko da, gertatzen den ikasleengan. Ikasleek ere, zuregan, haziren bat ere indute? Bai, batez be, erantzun, espero ez duten erantzunak emoten da benin, ero galdera interesante bat, isez, adimen artifizialan ingurun akordaten galdetu netzonela, igual, urte batzu barru robot bat egongo da irakasle, pentsa, Platonen holograma bat, eta Platonen obra guztik jakingotxu, eta zuek eta euskera zengo da berba, eta zuek alkotza zuek galdetu, eta berak nik baino asko sobetu erantzungo dau, zer aporta aldot nik aporta, zer aporta nahike, bestik adimen artifizialak ezin jabena. Eta ikasle batek ezaztan, imperfekzioi, ze hortipe bai ikasitzen dau zelako ez duen nahi izan. Hola zelako ona. Eta beste batek ezaztan, errespetu, zenik zu errespetako zatxot, baina makina batez. Bai. Eta horrek zepentzagoan dixen uste. Azkanin, ez da kauzetan beti onenak izan, gu izan bigaz aldouena eta listo ez, eta natxeta ez aia igual hori bada ikasketa handi bat eurantzako. Nik makina ez dut errespetatuko eta zu bai. Ez da ni makina apurtu nahike, baina pertsona bat eta horri berden nire esateko hori txarto dala, nik zuri ezin jotzut horien zehazirat izeuk esan guztazu. Begira ona da, hausnarketa hori. Eta begira askotan pentsatuko dugula, guk askotan, nire beak ikusitakoan, errespetu gehiago diotela euren mugikorrari lagunei baino. Baina hori aurre iritzi bezala esaten dute. Baina egia da, klaro, eske Platonek agian bai, iritsiko da hori, eta Platon bera egongo da. Zuri erakusten zer den bere teoria. Teorix aldetik eta azalpen aldetik gu oso mugatute gaz. Gaur honin chat GPT-ek dakizena guk ezin jou, eta chat GPT-ei emon forma bat, emon irudi bat. Eta ja hori askoz behentreteni gerri xauar ordu, ni nungeatzen, nire rola zen je, erakusti edukixe zein maz, ala bideratzi, galderak etxi, zepentzago emoti, emozionalki konektati. Kezkatzen zaitu, zu, irakasle bezala... Ez. Gitxien kezkatzen abena, igual filosofizi dalako, ez? Beste eduki batzuk, edukisak erakusten diz.
Baina filosofia justo da, zelan erakutzi eta beti kritikotasunetik. Eunen baten makina perfecto batek alko leukelaen, duda baik. Baina gero orokorrin uste dute, irakaskuntza dela arte bat dela. Ez dela zientzia bat, eta bigei bilagurretxetxe talde bakotxe diferentire, ume gazte bakotxe diferentire, eta pertsonik jakinen birdaune gurtzen, zelan, zer, eta makina bateken goleuke, bai, baina hor bada faktor humano bat, Eta gainetik gitxien pentsaten dugu, ez gabiz denpora guztien pentsaten ondo etxi, baina honek ikaslik oso pizta hona muskun, ez da gauzetan dana ondoen. Bai, egia da. Eta makinik ondoen gora ausentzu hortan, efizientzi xeuneko egun. Eta igual, hoxe ez aiati deurantzako irakaspenik onena. Boa, ze ona. Honekin lotute, pare bate, anekdota honan barregarri, segabiz komentaten ikaslik, ze pentsaue mozten, ez? Hausnarketa aldetik eta, baina barretxeko, bai. Ixez, soriontasuna iburuz berbaineran, eta soriontasunaren teorisa desberdinak emon aurretik aldatu inetzen, ez? Zerketzen zatxu soriontzu. Wow. Eta zeran danak isilik, eta zentzen, zerzase desgerrazio batzu, zase, zoritxarreko batzuk. Egia da zuri zu joaten zarela gaur arratsaldean pintxopotera, eta eskatzen ditezu, ez dakit, Coca-Cola bat eta zurito bat, eta norbaitek esaten dizu, eta zer egiten zaituzu zoriontsu, wow. Bai. Galdera derrigortzen zaitu, behintzat, nonbait kokatzera eta oinak lurrean, eta goazen pentsatera, ez da erreixa? Bai, ze gainetik erizten gazta, egunero ikusten duen berba bat ala, baina igual ez du planteaten, ez du horren ingurun hausnartzen. Hori da. Zargetxe zatxu esoriontzu, eta, zizin, ni makarroik tomatiaz, oporrak, udi, lagunak, egualdi ederra, ez bene esaten, diru bai, baina komunidade batetik ez, Cristiano Ronaldo aten morun bizitxego da, ez? Eta ero ez bene esaten bez honek mobile, ordenadora, horako ipez bene atxatu. Dana esan oso humanu, eta arbela gauzaz beteten, eta momentu bateke esku altzaban, esan zan, baina zer falta da, ez? Ez da udana esan desestan, ni zoriontzu etxen nau itxosun txixe txik. Eta esan etzan, kariño, bada zoriontasunak konfesalaik esenak eta beste ez. Zuk hau ez aitortu, zure bueltakuk sumako dabe zoriontzu zazela. Zure zoriontasune aia ingogakue, baina zuk ez esan. Baina haizu, sentitu zen, ez, bazala seguru zegoela momentu horretan, eta bere sekretuak kontatzeko aukera ona, zala? Marabioso iritsi gaztan, hain arkaiko iritsi gaztan. Imaginitzu zen nehardentalak bardin etxen da zen eban seguru baiet. Bai, noski baiet. Eta bai, arrezkio beste begi batzukin ikusi nuan hori ikasle izan eban, hau de benetako filosofu. Hau da, guk hemen maite dutak galdetzen ditugunean bezala, zer maite duzu, eta badago gonbidatu batzuk egiten dute horrelako txirihuelta mentala, eta ez dakit maite dut, azaroko goizetan eguzkian nola sartzen den ere etxeko lehiotik eta goxotasun horrek nola sentiarazten nauen, ze gogoraratzen dit 1953an argitaratutako ipuin bateko, ez dakit zer, horrelakoak. Baina beste batzuk izaten dira, ez dakit duela gutxi izan genuen hemen Alkizako alkatea, eta bere maite duta izan zen, mendira joten zerenean ontxo bila, eta ontxoak daudenean. Bai, ez? Neure morun, armaxuren unin txokolate bilet, ondiokanan jarri. Eta oida. Eta esan, baldago, hori baino maite dutan diagorik, ez? Noski ez, zuzoaz zerbaiten bila, eta bila zoazen hori hortxe dago. Bai. Hemen kasun itxosu beti da hor, birdoen bakarra da, txixauri, eta denporiaz, aiatzen da. Dano aiatzen da asko. Etorri zaitu burua, podcast batean entzun nuen aurrekoan, zein da zure, agian zurekin komentatu denan, zure gorpu ur ratioa, hau da, zu igerileku batean balin bazaude, eta
hildako bat dago, gorpu bat dago igerileku horretan, igerilekutik atera egiten zara. Bai. Baina itsasoan, gorpuak daude. Claro, Mediterraneo beteta. Mediterraneo gorpuz beteta dago. Eta zu bainatzen gara Mediterraneoan. Eta ez zara ateratzen uretatik. Non dago muga? Ikusti. Bai? Bai. Gorpu ikusti, ero ez ikusti. Bai, hor dago? Nik esango neuke. Bai, baliteke, hemen aritu ziren kontatzen, igerileku baten ezagitzen bat metro kubiko ur balin badaude, gorpu bat ez dakitzen bat metroko. Bai, Ez dakit, Ni matematika beti txarto moten. Beti txarto. Nik esango neuke, piztini hain jandixe ez dutela ikusten. Bueno, espalutu ikusten. Handa, baina... Eta jakinda? Hori diferentire. Ez ez ikusten baino badakizu hor dagoela. Bai. Orduan? Ai. Cloud of sparkling dust, just to do experiments on. Bueno, orduan izaten dituzu tarteak pixkat arnasguneak, ez? Batxillergoan nik gogoan dut selektibitateak eta unibertsitatera sartzeko proba horrek hainbesteko presioa sortzen zuela, zaila zela batzuetan barre egiteko uneak topatzea. Batxi bin oso gatxe da, bai, eta nik hau konta dugutena batxi baten izan zan. Batxi bin komplikaude, ze gaina exigentzi maili oso handixe da, euran etorkizune zoritxarrez hor modutan jokatzen da belako. Baina, batxi baten bara margena eta barretxeko, isez beste anekdota. Noski, bota. Zan hominizazio jai buruz, zalan aiagazen homo sapiens izatea. Bai. Suposaten da gure arbazu arboletan bizi zala, eta zelanik aiagazen. Lau pauso da, eta zanetzen taula baten, horretxe laurak ikasi dizu ez. Bat zan, arboletatik baja, eta oinez etxene asti. Gero zan, karo, hemen kausalitatetik behatzen du, baina berez, hautespen naturalak beste modu batea funtzionatzen dago, ez? Bakarrik oinez etxeko gaizinak bisiraun ben. Osa, da nahi buelten monbigakola. Baina, eta gero bestire, eskuk libra eta atzpotolu, paf! Osa, atzpotoluaz eta bai, eslanda erakusleaz, pintzi etxeko gai isati. Ze, animali askok aldotxue beste atzamar guztik estutu, eta gauzak agarra, baina atzamartutu solte gehatzen da. Eta pintzide oso importanti korapiluk etxeko orduan, bauxe bat tresnak, edo josi, eta ja hor beste dimensioi baten sartzen ga. Eta, klaro, albenez, gezixak eta ja proteini jaten hasi zin. Ordura arte barazki eta albena hartu, baina ja gezipuntak eta etxenero lantzak. Eta bidazetondak iriden gaur egun guretzako. Bai, demasa. Eta gero gainetik ikerlari batzuk esan da beze, korapiluk etxeko gaitxasune hizkuntziaz lotute badala. Eta bai, topada den eartentalan hilerri batzutan